Honetan, Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. Hiru maitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea. Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute amua ikuskizunean. Cumbre Vieja sumendiaren erupzioak honelako irudi ikusgarriak utzi ditu Kanarietako La Palman. 1000 gradu zentigradutan izuritako labaren arriskua dela eta ebakuazioak izan dira gertuko 5 udalerrietan. 5.000 pertsona baino gehiagori eragin die ebakuazioak. Bi arrakala dauzka sumendiak, bien artean 200 metroko distantziarekin, eta 8 lekuetatik irtetzen ari da laba. Azken orduetan, labak 7 metroko altuera dauka eta inguruko etxeak irensten ari da. Momentuz, 100 etxe desagerrarazi ditu. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara zuzenean, eta hemendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Iraiak 20 ditu, astelena da eta gurean bestelako lerroburuak ere badira. 100 lagun batu ziren larun batean Arrasaten Euskal presoen eskubideen aldeko bilkuran. Arrasaten soilik ez, 50 gora bilkura egin dira Euskal Herrian Euskal presoen eskubideen alde, sarek bertan bera utzitako martxaren ordez. Arrasaten ere Vox alderdi ultraeskuindarraren bilkura zegoen dituta eta Ertzaintza Voxen bilkuraren aurkako protestan ari ziren antifasistei oldartu zitzaien eta zauritu bat ere utzi zuten. Udane Arbeok emango du horren informazioa. Sarek Arrasateko martxa bertan behera utzi eta biziarteko kartzela zigorraren kontrako aldarrikapena Euskal Herriko plaza guztietara eramandu asteburuan. Sarek garbi dauka, elkarbizitzaren alde egiten duela, elkarbizitzaren alde lanean jarraituko duela eta ez duela inolako konfrontazio espazioetarako aukerarik emango. Horregatik, gaurko egunean Euskal Herriko plazerara egin dugu deialdia eta iruditzen zaigu bide horretan jarraitu behar dugula, giza eskubideak guztientzako direla eta denoi dagokigula eskubide horiek errespetaraztea. Egun mugitua izan zen larumatekoa Arrasaten. Sareren deialdiari jarraituz 100 lagun elkartu ziren bertan. 31 kilometroko elkartasun martxa izan behar zuena herriz-herriko protesta bilakatu zuen Sareren erabaki estrategikoak eta hala bizi osorako espetxe zigorraren kontrako aldarria biderkatu. 7/2003 legeak Euskal presoei bereziki aplikatzeko sortua bizi osorako kartzela zigorrak ahalbidetzen ditu. Hala da, finean, espetxean 40 urteko zigor efektiboa betetzeko kondenatuta dauden 15 preso ingururen egoera. Tartean, Unai. Kondena horiek espetxeen arloko araudian ezarritako kontrakoak dira. Bertan behera utzi zuten martxaren ordez Euskal Herriko 50 gora herritan deitu zituzten bilkurak. Arrasatekoa ordea guztien artean nabarmendu zen. Bien bitartean Sarek ez bezala, Voces contra el terrorismo elkartak Voxen babesarekin eutsi egin zion martxa horren kontra deitua zuen deialdiari. Horri izan zen Santiago Abascal Voxeko presidentea ere. Horri erantzuteko beste deialdi bat zegoen deitua Arrasaten. Ertzaintzaren presentzia handia izan zen, hain zuzen antifasistei oldartu zitzaien Ertzaintza. Oldarraldi horren ondorioz, taberna batean eserita zegoen adineko gizon bat erori eta zauritu zen. Osasun zerbitzua gerturatu ziren buruan zaurituriko adineko gizona hartatzera. Lekukoen arabera gizona aulkitik erori zen polizaren oldarraldian. Zauri nabarmena zuen buruan, baina bere kordean eraman zuten ospitalera. Eta Elgoibarren Gerra Zibileko memoriaren ibilbidea aurkeztu dute Eusko Jaurlaritzak eta Elgoibarko udalak. Gerra Zibilarekin lotutako leku garrantzitsuenak zeharkatutako dituena, tartean hobi komunak eta biktimak komentzea helburu duen ibilbidea da. Gipuzkoan egin duten lehena da. Altzola auzoaren eta Kalamua gailurraren artean hedatzen da, eta esan bezala Gerra Zibileko agertokirik garrantzitsuenetatik igarotzen da, ala nola Ziarramendi, Aiastia San Miguel,
Morkaiku eta Kalamua gainetatik. Memoriaren ibilbide horrek errekonozimendu instituzionala ematen die inguruan hil ziren gerra zibileko biktimei. Hala ere, Elgoibar 1936 herritarren plataformak salatu du erakundek ekitaldiaren erabilera alderdikoia egin dutela, Beatriz Artolazabal, Justizia Sailburuaren hitzengatik. Quiero hablar alto y quiero hablar muy claro. Henri Parot no fue nunca un gudari. Henri Parot es un asesino. Memoria historikoaren inguruko elkartea horren adierazpenen ondoren haserre agertu da eta salatu du udalak konfiantza markoa hautsi duela horrelako ekitaldi bat alderdi interesekin erabiltzagatik. Eta bestalde, Nafarroan ere omenaldia egin diete, gaurkoan igande honetan, Elizondon frankismoak erbesteratutako 1400 pertsonei. Eta Maria Txibite presidentea izan da bertan, protagonismoa hartu du, omenaldiaren buru izan baita, eta nabarmendu du Nafarroak errepublikar horiekiko duen zorra. Omenaldia egin diete Elizondon 36ko kolpe fascistarengatik erbesteratutakoei. Baztanen asteburuan eginiko ekitaldean 1400 pertsona ingururi egin zieten omenaldia. Hain zuzen ere, altxamendu frankistaren ostean ihes egin behar izan zuten Nafarroako herritarrei. Omenaldian parte hartu dute Nafarroko gobernuak, Maria Txibite presidentea buru, eta erbesterako bide hartu zuten senideek. Txibitek nabarmendu du Nafarroak errepublikar horiekiko duen zorra. Las razones de esa marcha, en muchos casos, vinculadas al compromiso y a la lealtad con el gobierno legítimo de la República, Navarra tiene una deuda con vosotros y con vosotras, con ellos y con ellas. Ekitaldian baita ere parte hartu dute parlamentuko lehendakariak Unai Ubaldek, Baztango alkatea den Joseba Otondok eta erbesteratutakoen familietako 3 senitartekok, Sara Soriano Goikoetxeak, Mari Carmen Jarnoz Uderrek eta Ana Araujo Ubaldek. Jarnozek memoria historikoa sustatzeko, herri ekimenak eta Nafarroako erakundek eginiko ahalegina eskertu zuen eta nabarmendu horri esker ezagutu duela bere jatorria. Justo es decir que me protegieron de lo que fue para ellos esa experiencia, para mí una aventura. Gracias a la memoria histórica, muchos años después supe que mi padre había sido represaliado en 1942. Eta ekonomia gaiei ere helduko diegu jarraian, Bilbon baitugu zuzenean Aiarade Urreta lankidea eta Bilbon izan ere, astelehen honetan ere, bildu baita berriro Bizkaiako pentsiodunen mugimendua gaurkoan banka publikoaren alde egiteko. Eguerdion, bai, horrela da, pentsioduna gaur kalera atera dira eta gaurkoan Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideek salatu dute bankuek gero eta etekin handiagoak eskuratzen dituztela. Horrez gain bankuek hipotekekin eta kredituekin gehiagikariaz jokatzen dutela azaldu dute. Eta era berean banketxeak itxi egin direla eta horrez gain aurrez aurreko arreta zerbitzua murriztu egin dela azaldu dute. Gainera COVID-19arekin arazo horiek guztiak asko areagotu direla azaldu dute. Bai, eta gaiz aldatuta ekonomia gaiekin jarraitu zela ere, ELA sindikatuak agerraldia egin du gaur, pentsioen erreformari buruz duen ikuspegia azaltzeko. Zer da esan dutena? Bai, horrela da, ELA sindikatuak gaur prentsaurrekoa egin du, baina testuinguru berezi batean. Izan ere pentsioen reforma Espainiako Kongresuan tramitatzen ari da eta irailaren 23rako alderdi politikoek haien zuzenketak aurkeztu behar dituzte. ELA sindikatuaren esanetan une erabakigarria da. Gainera, ELA sindikatuak EAJ, PNV, EH Bildu eta Podemos alderdiei eskatu die ez dezatela murrizketak onartu. Era berean, Mitxel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusiak nabarmendu du 3 alderdi horien bozkak funtsezkoak direla. Pentsio erreforma hau geldieraztea, PNV, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosen esku
esku dago. Beraien ezezkoa ematen baldin badiote pentsio erreforma honi ez da murrizketarik gauzatuko. Eta horrez gain, Aiara, aurreko astean ikusi genuen nola Espainiako gobernua, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin batera adostu zuten azkenik soldata minimoaren igoera hori, 15 euroko igoera hori, baina hala ere Hego Euskal Herriko sindikatuek igoera hori kritikatu dute, nahiko eskasa dela salatzen dutelako. Bai, horrela da, ELA eta LAB sindikatuek salatu dute igoera hori oso eskasa dela eta gainera sindikatu abertzaleek ohartarazi dute 15 euroko igoera hori Hego Euskal Herriko langileen beharretatik oso urrun dagoela. Horregatik ELA sindikatuak gogoratu du iazko greba orokorrean urtarrilaren 30ean 1.200 euroko gutxieneko soldata eskatu zutela. Eta bien bitartean, LAB sindikatuak exigitu du gutxieneko soldata eguneratu behar dela zehazki 1.400 eurora, 4 pagekin. Eskerrik asko, Aiara de Urreta. La banca acumula cada día más beneficios. Eta aurrera jarraituko dugu arlo politikoan, hezkuntza arloan hain zuzen ere, publiko itunpeko dikotomia gainditzea proposatu baitu Euskal Herria Bildu alderdiak. Hezkuntzaren alorrerako egindako proposamena onartu dute asteburuan egindako konferentzia politikoan. Peio Txandianok azaldu du proposamenaren muina. Eta badela ordua jauzi bat emateko. Eta Euskal hezkuntzaren eraikuntza historikoan beste fase bat abiarazteko. Eta zentzu hortan guk baldintza ikusten ditugu. Badagolako nolabait tradizio bat, Euskal Herrian, autoeraketa, autoantolaketa eta hortik hezkuntzareki duena, eta horrek ibilbide hori oso emankorra izan da historikoki eta gauza asko jarritu mai gainean, eta badago baita zen berdinzale importante bat, azkenengo urteetan, batez ere klase eta jatorriagatiko segregazioak sortu dituen desoreka jarri dituena mai gainean, eta adierazi duena hezkuntza sistemak badauzkala ekitate eta aukera berdintasun falta lazgarri bat, sortzen duela. Ez berak hezkuntza sistemak igual erreproduzitzen dituela desoreka horiek eta horri soluzio bat eman da zaio. Eta kultura arloan Donosteko zinemaldira begira jarri behar gara ezinbestean, eta hain zuzen politikaz, memoriaz eta bizikidetzaz izan da Blai zinemaldia asteburuan. Maisabel filmari esker Donosteko zinemaldiko sail ofizialean estreinatu baita, eta hain zuzen, Maisabel Lazaren bizipenetan oinarritutako filma da, senarra hil ziotenekin izandako elkarrizketa horietan. Besteak beste, Blanca Portillo, Luis Tosar eta Maria Zerezuela aktoreen eta pantailaren beste aldean ere dugun Urko Olazabalen interpretazioekin. Eguerdion, Urko? Eguerdion, kaixo. Esan bezala, larun batean aurkeztu zen Maisabel filma bertan, Kursaleko auditorium horretan, eta oso gutxitan izaten ohi den txaloaldia jaztu zuela esan digute. Bai, egia da. Ara joan ginen, eszenatokian sartu ginen, eta momentuko txaloaldia izan zen, pelikula hasi baino lehen, eta gerora, han eseri ginen, pelikula ikusi, auditoriuma geneukan oinietan, eta dana ikusten zen jendea, pelikularekin negarrez hasi zen, pelikula sentitzen hasi zen, eta pelikula amaitu baino lehen, handik altzatu gintuzten, gero korridoretatik, berriz eszenatokira heltzeko, eta hasi zen entzuten, txaloaldi izugarria, bero-beroa. Sartu ginen eszenatokian, bakoitza aurkeztu gintuzten, hasi ginen sartzen, eta jarraitzen zuen txaloaldia, hasi ziren zutuntzen, eta 10 minutuz, hori izan zen, kriston harrera polita izan genuen, hori izan duen pelikula. Pasada bat, bai. Harrera oso ona Donostiko zinemaldian, esan bezala, hunkigarria ere dela ikusi dugu, esan dute bat askok. Izan ere, Langraizeko espetxean egiten ari ziren elkarrizketa horietan oinarritzen da filma. Zer da filmak transmititu nahi duen hori? Filmak, pentsa dezake jendeak, politikoa dela, eta buruz hitza entzuten denez, eta hitza handia izan denez, Euskadin da estatu mailan
hori da testu ingurua, baina egia esan Maixalen figura aritzen da, eta bere senarraren biltzaietaz ere mintzatzen da. Sei bilbide izan zuten hauek, gero erreparazio gune, erreparazio espazio horretara heldu arte eta topaketa izan arte. Eta orduan 3 ibilbide horiek horretaz ari da pelikula. Egia esan, orduan bide emozionalak dira, bakoitzak zelan jorratzen duen bere baitan, eta zelan amorrutik maitasunerako bidea den, ez? Kasu hauetan, eta horrela inspiratuta dago pelikula, bai. Zure kasuan Urko, Luis Carrascoren papera hartzen duzu, eta kide ohiaren paper hori, nolako izan da prestaketa? Prestaketa, gidoia jaso eta gero, historia irakurri nuenean, oso unkituta nengoen, zen nolako gaiaz hitz egin behar zan pelikulan, zagertuko zan pelikulan. Eta orduan, lehenik eta behin esan nionik Iziarri, posible zen Luis Carrascorekin topatzea elkarrizketatzea, ez? Ara jo nintzen Donostialdera, berakin topatu, justo bere izan zuen tarte bat, kartzelatik atera eta permisoen batean, egon nintzen berakin, eta horrela izan prestaketa. Bera ezagutu eta bere izaeraz pixkat kontagiatu nintzen, bere energia pixkat barrurantz sartu nuen, eta hori daukagu pixkat aktoreek, ez? Intuizio hori daukagu, orduan bai. Beraz hori ja eginda, lan hori eginda, eta pertsonaia barrukalderan sartzen, gero ja hasi nintzen testuarekin, eta testuan ni Muskizen bizi naiz, eta orduan Muskizen badaukagu mendia, badaukagu hondartza, eta orduan ere paseoetan, edo korriketan, edo botatzen nuen testua, gero bai oheratzean, emazteari botatzen izan testuak, eta nola poliki-poliki hasi nintzen hori danataz murgiltzen, eta hori izan da gutxi gora bera. Gero gira da, oso erreza egin diatela rodajean, ez? Olako aktore eta aktrisa puskak. Eta filma egiterako orduan, grabaketan egiterako orduan, eta azken pieza hori lortzeko bidean, zein izan da zure ustez ardurarik handiena? Oso material sensiblearekin egin dugu lan, ez? Benetako pertsonak daude bestaldean, gu pertsonaiak gara, baina pertsona errealetan oinarrituta. Beraz, ojo sensible jokatu dugu, oso errespetu handiz, eta hori zan, gero bai oso sentikortasun ezberdineko jendeari helduko zaio filma. Beraz ere, jakin behar da, nahi genuen ez bideratzea pelikula edozein aldetara, baizik eta kontatu historia, trampetan jauzi barik, eta oso historia, subjetiboa dira historia guztiak, baina objektibotasun baten bila, ez? Bai, gainera, hildo honetan ere, aipatu beharra dago, zinemaldiko sail ofizialean dagoen euskal film bakarra izan dela Maixabel. Bai, artista ugarik, kasu honetan Blanca, Luis, Tamara Canosa eta Maria Jesus Oiose, espainialdekoak dira, beste guztiak euskaldunak, talde teknikoa ere euskalduna izan da, eta gutxi hori nabarritu izan da errodajean, ez? Zer nolako, entzuten zen euskera, handik, hemenka, eta bai, oso euskalduna izan da pelikula. Eta gutxi hori gero nabaritzen da emaitzan. Eta hemendik aurrera, zein da filmak egingo duen ibilbidea? Ostiral honetan, estatu mailan estrenatuko da, 24an, eta espero dugu jendeari asko gustatzea, eta gero zinemetan aste batzutan behintzat egotea, jende gehienak ikus dezan, zegatik pelikula ikustean gure ustez debatea sortu dezake, eta hori nahi dugu, ez debatea, eta jendea hitz egin dezala, eta beldur guztiak plazaratu, argitu, eta pelikula ikustean bakoitza bere iritzia, bere buruari galdetzen dionez, hori da importantena. Beraz, nahi dugu festivaletara eta lekutara joatea, eta bidaiatzea pelikulak. Gonbidapen horrekin geldituko gara, Urko Olazabal, eskerrik asko gurean izategatik. Bai, agur. Horrengo arte.
Eta bitartean, kutsatzeak eta ziuetako COVID gaixoen kopurua duela 3 hilabeteko mailara itzuli dira Euskal Autonomia Erkidegoan, eta horrekin batera etorri da baita ere neurri murriztatzaileen malgutzea larunbatetik aurrera kultur, kirol eta ostalaritzako edukierak igo baitira, eta horrekin batera ere gaueko aisialdia bueltatu egin da. Ordutegia goizeko 3 arte baimenduta baitago. Eta neurri horiek arnasgune bat izan dira, esan bezala, besteak beste Bilboko kafe antzokia bezalako egitasmoentzat, eta pantaiaren bestaldean dugu Mikel Urbeltz, arduradunetako bat. Eguerdion? Baita zuaire. Esan bezala, Labik ostiralean eman zuen malgutze horien berri, imaginatzen dugu zuek ere aldi egongo zinetela neurri horien zain. Nolakoa izan da, asteburu hau? Bueno, asteburu hau aurreko azkeneko urte terdi bezain bestekoa izan da, hau da, itxita egon gara. Ze izan ere, Labiak eman dituen neurri berri hauek, aldaketak suposatu dituzte, ordutegi aldaketa batzuk, eta aforo batzuk. Gertatzen da aforo horiek gure neurrietara ekarrita, eta kontuan izanik jendea eserita egon behar dela, aulkiekin eta eserita egon behar dela, guk jarraitzen dugu aforo berbera eukitzen. Hau da, daukagun espazioaren banaketa tokatzen da dana distantziekin. Distantziak mantenduz eta aulkien artean eta maien arteko distantziak mantenduz, gurea gelditzen da 1,5-20an. Eta ez du gehiago. Eta orduan 1,50 izan, edo 1,75 izan, beti ere eserita eta maiekin bada, horretan geratzen da. Ez du neko erreza da ulertzea, 1,15-20, bezeroen 1,15-20arekin zail izaten dela edozein lan sektoretan, ez gurean bakarrik irautea. Orduan ez dago biderik, momentuz. Momentuz beraz, Labiak hartutako neurri horiek zuen kasuan, ez du aldaketarik ekarri, horren zain, hala ere, badirudi egoera epidemiologikoak geroz eta hoberantz egiten ari dela, badirudi baita ere urrengo asteetan Labia desegingo dela, beraz, esperantzaz ere egongo zarete. Bai, noski, aurrera pausua dela ikusten dugu, eta beste ostalaritzako arlo batzutan, segurazki onurak ekarri dizkie. Gure kasuan ez, zehazki. Oraindik ez, gaino, noski, pausoak eman behar dira aurrera, eta espero dugu laizter izatea aldaketa nagusia guk behar duguna. Dena azkenian jendea zutik hartu ahal izatea kafea antzokian, eta aforo zabal batekin, posible bada noski 100%arekin. Eta hori bai jendea zutik, ez maiekin eta aulkiekin, eta dantzan, zutik, eta normalidadez. Eta espero dugu laizter heltzea normalidade hori, kafe antzokira ere, horretarako prestatzen ari zarete zerbait, ez dakit egitaraua edo agendaren aurreikuspenik edo horretan lanean ari zarete? Bai, noski, lanean aritu gara urte terdian. Hau da, ez dugu etenik izan, zentzuan beti ere eduki dugula prest, aldaketa nagusi bat, aldaketa garrantzitsu bat izan ezkero daukagun egoera honetan, beti geunden prest zabaltzeko eta programazio batekin. Beti egon gara prest eta momentu honetan ere horrela daukagu. Urritik aurrerako programazioa berez lotua badago. Beste kontu bada programazio hori aurrera eraman daiteken ala ez, kondizioen arabera. Eta aurretik ere izan ditugu. Irailean bagenuen, eta udaran ere, eta aurretik ere izan ditugu programazioak lotuak, eta hainbat ekitaldi lotuta, baino ezin izan ditugunak aurrera eraman egoeragatik. Ze azken finean, kopuruak eta murrizten direnean ez da arazoa, ez da bakarrik aretoarentzat, demagun musikariarentzat eta bertan parte hartzen duen teknikariak eta bertan parte hartzen duen kate guztiarentzat. Guztientzat da galera eta orduan ezinezko bilakatzen du horrelako ekitaldiak egitera. Espero dugu egoera urrengo asteetan aldatzea eta egoera iraultzea eta Bilbon euskararen arnasgune den Bilboko kanfe antzokiak berriro ere ateak ireki ahal izatea. Mikel Urbeltz, eskerrik asko gorean izategatik. Eskerrik asko, zuei, mila esker.
Eta kirol gaiei helduta Euskal Herriak 7 domina irabazita bukatu du sokatira txapelketa mundiala azkena 23 urte zazpiko brontzea. Oraingoan brontzezkoa esan bezala 23 urte zazpiko gizonezkoen selekzioan eta Rusiaren aurkako azken norgehiagokoan gailendutakoa izan da. Arratsaldeko saioan Euskaldunek baina ezin izan dira finalerako sailkatu. Eta azaroan erretiroa hartuko duela iragarri zuen Olaizolak aste honetan bertan, eta arreta fokoa izan da berriro ere atzoko partidan. Masterseko finala jokatu dute Gasteizen, eta Aimar Olaizolak eta Jose Javier Zabaletak osaturiko bikoteak, Daniel Eskanok eta Jon Marieskurrenak osatutakoaren kontra, 22 eta 10 nagusitu dira. Eta jarraian itzuliko gara elkarrizketari bide emateko, gaurkoan Belpozu eta Euskal Herria Bilduko diputatua kongresuan izango dugu hementxe, Hamaika Telebistako platoan, baina aurretik Leioako umore azokaren laburpena ikusiko duzue. Pandemiak bertan bera utzi zuen pasaden urtean Leioako umore azoka. Aurten atzeratu behar izan duten arren, asteburu honetan zehar Leioako kaleak antzezlanez jantzi dira. Udala pozik dago egitasmoa aurrera eraman baitute. Zehazki hori azaldu digu Iban Rodríguez Leioako alkateak. Postasunez, azken finean pasaden urtean ezin izan gendune ospatu, normalean maiatzaren azkenengo asteburuan iten da, eta aurten pandemia dela eta atzeratu behar izan dugu irailaren asteburu honetara arte, baina pozik. Kultura plazara bueltatu da. Aurtengo umore azokak nazioarteko, Espainiako eta Euskal Herriko konpainiak uztartu ditu. Orotara 39 izan dira. Hala ere, Leioako alkateak azaldu du foko berezia bertako konpainietan jarri dutela. Eta munduko mailako azoka honek eskua luzatu nahi izan diela Euskal Herriko taldeei. Sektorea pasatu dauana pasatu eta gero, behintzat emeko konpainiei nolabaiteko eskaparate bat eskaini ahal izatea, ezta? Programatzaile pilo bat etorriko dira, eta espero daigun bertoko obrak daukin kalitatea eukin da, programatzaileak txunditurik gelditza eta euren herrietara eta eroatea kontratatuta. Gainera antzeslariek horrekin bat egin dute. Pandemiak gogor kolpatu du kultura eta ikuskizunak berriz martxan jarri direnean, kale antzeslariek berriz arnastu dutela aitortu du Imanol Suso zirkosaurreko konpainiako kideak. Da arnastea, eta aurpegiak ikustea maskarilladekin, baina, berriz ere aurpegiak ikustea, eta hori arnastea lasai, eta kalera joatea, jendearen aurrean, eta placer bat. Hala ere, Leioako udalak lan sama handia izan du ekitaldia aurrera eramateko. Izan ere, bizi dugun egoeran segurtasun guztiak bermatu dituzte ardura osoz. Hombre, nik uste dut Leioa aztarrentzako gauza oso garrantzitsua dela. Ez da, normalan agendan apuntatuta ukiten dugun badata bat, eta nik uste dut aurten hau egin ahal izatea garrantzitsua dela, eta bez neurriak kontutan eduki behar dugu, karpa jarri dugu, aforoa mugatua dira, baina nik uste dut ikuskizun inguru dauzela. Nahi beste aktuazio dagoz, beraz ez dago aitzakirik ez etorteko. Aurtengo umore azoka bukatu da eta Leioako herritarrek zein hurbildu diren guztiek 11 ikuskizunez gozatzeko aukera izan dute. Gustuko lekuan orduak beti labur, baina ordu horiek bueltatuko dira hurrengo edizioan. Galdu zaite rima, nire
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Bel Pozu eta Euskal Herria Bilduko diputatua, Madrilgo Kongresuan eguerdion eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Eguerdion, mi esker. Aktualitateak agintzen du eta beraz, asteburuan izandako hainbat albiste komentatzen hasi beharko dugu lehenik eta behin, memoriaz eta bizikidetzaz lotutakoak, horietako bat da Arrasaten izandako lehenik eta behin zen martxa, gero manifestazioak izan dira hainbat herrietan, baina soka luzea ekarri du aste osoan zehar eta asteburuan ere Vox alderdiaren agerraldi horrekin ere soka luzea ekarri duen gaia da. Bai, egia esateko soka luzea ekarri du, baina ja bagenara mantzan denbora. Honekin nik uste dut interesa handia bazegola estenatoki batean kokatzeko gaia. Eta berez, sarek aldarrikatzen zuena eta aldarrikatzen duena da giza eskubideak betetzea. Eta dagoen legea betetzea. Orduan, zer aurkitzen dugu? Badagoela salbuespen lege bat, bakarrik aplikatzen zaira 15 euskal presoei, eta horrek suposatzen du bizi osorako kartzelan egotea. Orduan, berez aldarrikatzen dena da, legea guztiontzat dela, guztiontzat bada berdina izan behar da, eta giza eskubideak bete behar direla. Zer gertatu den? Bueno, hori hola kokatuta eta hori da berez nola sortu den egoera, baina horren aurrean egonda beste irakurketa bat eta beste interes bat. Batzuen aldetik eta ez bakarrik Vox, zer egin dute beste irakurketa bat, fokoa jarri dute beste realitate batean, eta bultzatu dutena izan da, elkarbizitzaren aurre egitea, talka egitea, gorrota sustatzea, eta bai beraiek ez bakarrik esan dudan bezala, hainbat komunikabideen laguntzarekin, eta instituzioen aldetik ere ikusi dugu ez dietela, ez limitea jarri, eta azken finean baita ere lagundu dietela. Orduan, bi estenatoki daude, bat sortu den eta daukagun errealitatea giza eskubideak bete behar direla, eta bestea gezur batekin sortutako errealitatea, baina gezurra izanez. Gezur hori, errelato hori esan duzu hainbat ertze izan dituela laguntzeko, eta gorroto diskurtzoen barruan agian kokatu dezakegu ultraeskuinaren gorakadarekin batera. Nola egin daiteke aurre egoera honi, azken finean errelato horren inposaketari, azken finean ez da bakarrik Arrasaten gertatutakoa, hainbat alorretan ere gizartean zipristintzen baitu. Bai, argi dago eskuinak eta muturreko eskuina, baina ez bakarri muturrekoa, hor dago PP, hor dago baita ere Ciudadanos, eta horiek ari direla bilatzen konfrontazio estenatoki bat. Eta Voxen kasuan ikusten dugu bere agenda markatzen ari dela. Eta, pasaden astean ikusi genuen kongresuan ere, nola, azken finean 3 egunetan egon gara bere agenda betetzen. Beraiek jartzen dute fokoa horri begira. Beraiek jokatzen duten politika mailan eta jorratzen duten moduan, ez da kasualitatea, estrategia bat dagoen horren atzean, eta ikusten da saretan zer bultzatzen duten, ikusten da asteburu honetan Txuekan ere zen olako istiluak egon diren, eta gainera estatuko segurtasun indarrek laguntzarekin, eta ikusten da baita ere, beraien diskurtsetan arlo guztietan ari direla konfrontazioak eta populismoaren baliatuz hori aurrera egiteko. Orduan, nik uste dut aigatu dela momentua nun argi eta garbi jokatu behar dela politikoki, sortu behar dela ez dakit nola esan, baina indar bat denon artean osatuta aurre egiteko eta benetako balore demokratikoak bultzatzeko.
Ez da tontakeri bat, ikusten ari gara gero eta gehiago ari direla hurbiltzen, gero eta gehiago ari dela gizartearen zirrikitu guztietatik sartzen, eta garrantzitsua da baita ere politika sozial on bat egitea. Eskerreko politika bat nun benetan jendearen beharrei erantzuten zaiela. Ze jendearen haserrea hor dago eta hortak baliatzen ari dira eszenatoki guztietan egoteko eta konfrontazio klima sustatzeko. Azken fineak beraien kaladeroa da, beraien botoak hor daude. Diskurtso hauek agenda markatzen ari direla adierazi duzu, arrasaten gertatutakoarekin lotuta baita ere instituzioen papera zein izan den nabarmendu duzu, eta honekin lotuta Elgoibarren aurkeztu duten memoriaren ibilbidean ere Jaurlaritzak horren inguruko adierazpenak egin ditu. Bai, hor ere sustatu da haserreak eta Beatriz Artolazabalek erabili zuen ekitaldi bat memoriaren alde eta gudarien alde, eta azken finean sustatzeko ibilbide bat, memoriaren ibilbidea lehenengoak mustutzeko, erabiltzen du ekitaldi hori Voxen sortutako errealitate falsu horri auspotzeko. Orduan, horregatik esan dut aurretik ere, instituzioek ere lagundu dietela, eta argi ibili behar gara horrekin, ezin da hori onartu. Oso bestelakoa da Nafarroan egon den argazkia, ezta? Bertan ere frankismoko biktimak omendu dituzte, baina bestelako testu inguru batean. Bai, atzo Elizondon egin zen omenaldi bat kolpe militarren, 36ko kolpe militarren horren ondorioz Nafarroatik joan behar ziren hainbat pertsonak 1400 zenbatu dira, agian segurazki jende gehiago izango da, eta baita ere geratu zirenak jaso izan zituzten kolpe horren ondorioak. Eta omenaldi bat egin zen, eta benetan errekonozitu zen zer gertatu zen. Zoritzarrez berandu esango nukenik, 40 urte pasa izan dira hori onartzeko, baina egiaren eta ordainaren bidean hor dago. Errekonozitzea, onartzea zer gertatu zen, hor erakustea, eta bide horietatik elkarbizitzan aurrera egiteko. Eta memoriaz elkarbizitzaz ari garen honetan, kongresuan badirudi aurrera daramala sekretu ofizialen legearen erreforma hori, ez dakigu zein puntura arte, baina badirudi informazioen arabera gal horretatik kanpo utzi nahi dutela baita ere, zer dakigu horri buruz? Asko hitz egiten da horren ingurun eta egin gutxi egiten da. Zoritzarrez, bai orain hasi dira hitz egiten, badakigu orain badago memoriaren proiektua, lege proiektuak, laster hasiko garela eztabaidatzen, eta hortan kokatzen da sekretuaren legea, onartzen bada legea, handik urte batera hasiko dela reformarekin. Guk esaten dugu ez dela itxaron behar horren beste, berez sekretuaren legea desagertu egin behar da eta sortu behar da beste lege bat, argi eta garbi, eta ez ditugu onartzen hor baldintzatuak egotea. Ezin da onartu esatea, hasiko gara erreforma batekin, baina 23 FDI buruz ez da hitz egingo ezer. Edo ez dugu hitz egingo galeri buruz ezer. Benetan memoria, justizia eta reparazioa egiteko behar da egia. Eta egia sekretu lege horren bitartez jakingo dugu, edo jakin beharko genuke. Orduan guk esaten dugu, aitzaki gutxiago, ez luzatu horren beste eta bada garaia benetako lege bat, orain dagoena desagertzeko, errealitatea ezagutzeko eta sortzeko beste nolabaiteko beste lege bat horren ingurun. Izan ere, besteak beste, Fernando Grande Marlaska da gal erreforma horretatik kanpo uztearen aldekoa. Guk askotan esaten dugu eta errepikatu dugu memoriaren legea aztertuko dugunean, 78 konstituzioarekin ezen amaitu frankismoa, egun batetik bestera zen desagertu. Eta guk argi ikusten dugu ere frankismoaren oinordeak aurre egon direla,
Izkutuan edo esain izkutuan, elite bat hor badago, jarraitu duela antolatuta eta bere ideario garatzen, eta hor interesa handiak daude ez kontatzeko zer egin zuten, eta interesa handiak daude baitare benetako egiaz ezagutzeko. Ze horrek suposatzen du baitare ondorioak egongo direla, eta ondorioak egoteko justiziara eraman behar da, eta epaileak eta epaiketara eraman beharko dira, orduan nahiago dute hori oztopatzea eta isilaraztea. Eta egiaz ari garela, memoriaz ari garela, memoria hurbila kasu honetan Altsasuko kasuaren inguruan, Altsasu gaura dokumentala estreinatu da asteburuan Altsasun bertan, zen nolako garrantzia du dokumental honek errelatuaren eta egiaren bueltan? Bai, nik esango dizut, han bertan, aurkezpenean, publikoan artean pertsona batek aipatu zuena. Berak esan zuen, berarentzat dokumental hori dokumentu historikoa zela eta dokumentu atemporala. Ezagutzeko benetan Altsasun zer gertatu zen, ez bakarrik familien edo gazteen egia ezagutzeko, baizik eta herri batean edo herri baten egia ezagutzeko, eta nik handiko nuke eta esango nuke Euskal Herriaren egia ezagutzeko, zer bizi izan dugun, eta nola izan garen baita ere kapazak antolatzeko, aurre egiteko justizia honi, eta benetan elkartasunaren sareak ze garrantzitsuak diren hori lortzeko. Orduan nik esango nuke ekarpen garrantzitsua eta animatuko nuke oraindik bidea luze daukan dokumental horrek, oraindik hainbat jaialditara aurkeztuko da, baina hemendik 6-7 hilabetetara agian jaukera egongo da bai herrietan eta zinemaldietan ikusteko. Orduan, ekarpen garrantzitsua. Helburuen artean suposatzen dut baita ere, izango dela nazioartean ere zabalkunda izatea. Bai, lehenengo jaialdia, joango da nik uste dut datorren hilabetean Reusera, baina hor helburu garrantzitsu bat daukagu eta da Amsterdameko jaialdiak da munduko mailan eta pentsatzen dugu lortzen badugoan kokatzea dokumentala izango dela lorpen handia. Zer suposatuko luke hori politikoki? Politikoki esaten duguna, zabaltzea benetan zer gertatu zen, erakustea eta salaketa bat ikustea zenolako justizia dagoen Estatu Espainolean, eta ez bakarrik gure kasuarekin. Gure kasuak izango da adibide bat erakusteko mundu mailan zen olako injustiziak bai Katalunian, bai Euskal Herrian bizi izan dugunak eta oraindik ere bizitzen dugunak itzalean geratzen direnak eta gurea bihurtu daiteke eredua edo ikurra hori dana salatzeko. Eta berriro ere ez errepikatzeko. Hori da, argi hori. Gaiz aldatuko dugu eta kongresura begira jarriko gara, izan ere hainbat gai baita haude pilpilean, azken asteotan bai kongresuan eta bai gizartean kezka handia sortu du argindarraren etengabeko igoera horrek, ezta? Badirudi Sánchezek neurri batzuk hartu dituela faktura hori malgutzeko, baina ez dakit nola baloratzen dituzuen zuek hartutako neurri horiek edo haratago joan daitekela uste baldin baduzue. Guk ikusten dugu hasierako neurriak oso motz geratzen zirenak, egia esateko argindarraren errealitatea eta merkatua zaila da ulertzea, eta zaila bihurtzen da batzutan interbenitzea, baina emandako hasierako neurriak motz geratu ziren, gainera inpuestotan ere bazuen eragina, horrek suposatzen zuen jasotzea gutxiago, eta ikusten genuen benetan jokatu behar zela oligopolioaren aurrean. Orduan, azkeneko neurriak guk ongi ikusten dugu ere motz geratzen direla, oraindik ere, baina zabaldu da bidea benetan limitea jartzeko. Eta ikusi dugu kapazak direla, adibidez SMI-rekin nola egin den, naiz eta osotasunean ez egon adostuak,
gobernuak azkenean aurreratu da eta ausartu da egitera. Guk ikusten dugu elektrizitatearekin gauza bera egin behar da. Neurri zorrotzak eta benetako neurriak gure etxeetan eta batez ere pertsonak vulnerableak jasatzen duten egoerak horri aurre egiteko. Egoera salatzeko urriaren 8irako antolatu dituzue, indar soberanistek ekitaldi bat eta deskonexio masiboa. Bai, ildu horretatik esaten dugunak, alde batetik salatzea ze egoera den, eta bestaldetik Lotsa del Marren gauden talde horretan, bai indar soberanista Kataluniakoak, Galiziakoak eta gure kasuan Euskal Herria Bildun, osatzen dugun talde horretan bai erabaki genuen jokatu behar genula bloke bezala, erakutsi behar genula gu subiranoak izan nahi dugula eta subiranismo hori baita ere eraman behar dugula elektrizitatean edo azken finean energiaren eremura. Guk benetan azke izateko hortan begira ze pisua daukan energiak eta ze eragina daukan, hortan ere bideak zabaldu behar ditugu subiranoak izateko eta horregatik 8an egingo dugu ekitaldi hori. Izan ere, pandemiak eragin zuzena izan du ekonomian, herritarren poltsikoetan, hainbat alorretan, bai lan arloan eta orokorrean, ez da, nahiz eta orain rekuperazioaren mezuak zabaltzen ari diren instituzioetatik, Euskal Herria Bilduk partekatzen du ikuspegi hori? Ni orain, onan entorrenean entzuten nuen irratian, importazioak ez, esportazioak zenbat igo diren, 1,5, 1,6, eta termino hietan hitz egiten da, eta konparatzen da, esaden urteko ekonomiak edo datuekin. Nik hartuko nuke ekonomiak arlo globalean, eta bai, agian badaude kimu berdeak, hainbat arloetan edo esan daiteke oberantz dijoala, baina nik esango nuke orokorrean hemen etxean gaudenok eta lan egiten dugunok eta badago prekaritate izugarria eta hori da ekonomia, badaude erosteko ahalmena galdu da, prezioak gero altuagoak dira eta dauzkagun adibidez erreferentziak bai pentsioak eta bai salario minimoak horrekin edo kontutan hartuta ikusten dugu ekonomikoki ez gaudela hobeto. Orduan sortu behar da egoera bat gu orokorrean biztanleak babesteko eta seguruak bizitzeko. Azken finean duintasunez bizitzeko. Orduan, konparaketa segun nola egiten den eta fokoa segun nun jartzen den, esango dugun hobeto gaudela edo oraindik ere lan egin behar dela asko jendearen bizimoduak eta egoerak hobetzeko. Aurrekontuak izango dira horretarako giltzarria baita ere? Bai, hasi daia bidea, pasaden astean onartu genuen tasa puntu hori onartu genuen, eta orain hasiko gara elkarrizketetan, aste hontan hasiko gara Bolañosekin hitz egiten, eta guk argi daukagu, hor badaude 3 ardatz markatu zutela pasaden urtean aurrekontuen negoziaketak eta aurten ildo beretik joango garela. Alde batetik politika sozialak eta politika ezkertiarrak bultzatuko ditugula eta saiatuko garela gure negoziaketan hori lortzen. Beste aldetik planteamendu nazionala ere hor dago eta indarra badu, eta guk saiatuko gara Hego Euskal Herriarako ahal dugun gauzako berantz ekartzen edo lortzen, eta gero 3. ardatz bat hor daukago eta da bakea eta elkar bizitzak, eta horretarako baita ere aurrekontuetan negoziatuko ditugun gauzak 3 foko edo 3 ardatz horiek kontutan hartu beharko ditugu. Urte politikoa hasita, aurrekontuak negoziatzen hastearra daudela, hortxe daude baita ere eskutu soziala deituriko hainbat proposamen, pentsioen erreformak, adibidez soka luzea eta kritika batzuk ere jaso ditu, baina oraindik egikaritu ez dena da lan erreforma, adostutakoa aurreko urtean. Ikusten duzu posible urte honetan zehar egitea? Berriro hemen dago argi eta garbi borontate politikoa.
Eta ikusten dugu, oraingo gobernuarekin, esaten dugun historian egon ez den eskertiarrena, begira zer lortzen ari garen. Guk ikusten dugu gauzak azkarrago egin behar direla eta konkretatu behar direla. Ez egingo dugu edo agian ikusiko dugu. Orduan, erreforma laborala gu sinatu genuen eta onartuta dago hori egingo dela, hori pasaden urtean gertatu zen, pasada urte bat eta oraindik gauden moduan. Yolanda Díazek hainbatetan esan du Gabonak baino lehen hainbat aldaketak emango direla, baina guk ikusten dugu denbora pasatzen dela eta berriro ere borontate politikoa. Lehen aipatu dudana, SMI-rekin lortu badan naiz eta patronala dago zegoen, gobernua ausartu da eta esan du egingo dugu naiz eta murritza eta txikia izan aurrerapen hori, erreforma laboralarekin gauza berak egin behar da. Argi dugu presionatu behar zaiola PSOE-ri. Eta presioa eszenatoki desberdinetatik etorri behar da. Gu pres gaude presionatzeko eta pres gaude eskatzeko lortu genuen konpromiso hori betetzera edo bete egin behar dela. Argita garbi. Ikusiko dugu lortzen den urte honetan. Espero dugu baietz, eta horretarako berriro esaten dut presioa leku desberdinetatik etorri behar da. Danak batera lortu behar dugu. Sindikatutatik eta herrigintza mugimendutatik ere denak batera. Gai honetan, aurrekontuetan pisu handia izango dute aurten Europako funts horiek, errekuperazio eta suspertze plan hori, kezka da orain noiz helduko diren eta baita ere zertarako inbertituko diren? Bai, asko hitz egiten da. Edozein bai udalak, bai territorio desberdinetetan, bai Madrilen, bai Iruñan, bai Gasteizen hitz egiten da, hau egingo da funtsekin. Nik uste dut, hasieratik Euskal Herria Bilduk esaten zuen garrantzitsua zela gardentasuna eta gero erabakitzeko momentuan nork erabakitzen zuen eta horrekin jarraitzen dugu. Jakin behar dugu nola egingo den eta nori emango zaion eta zergaitik eta norla erabakiko den nori ematen zaion. Susmoak daude eta hori ere guk errealak eta hankar lurrean jartzen dugu, hor badaude enpresa handiak, botere izugarri dauzkatenak, monopolioak direnak, eta horiek presio handiak egiten dutela eta hor daudela. Hori argi daukagu. Baina guk jarraituko dugu gure plantamenduarekin. Gardentasuna, lehentasunak markatzeko denon artean edo nola osatuko diren mailak, osatu behar direla, eta erabakiak baita ere kontutan hartzen benetan herritarrok behar ditugun edo izaten ditugun interesei eman edo erantzun behar zaiela eta ez olako enpresak handiei eta interes kapitalisten interesen erantzuten dietena. Adostasunetara heltzeko aurrekontu horretan 3 ardatz aipatu dituzu, horietako bat naziogintzan aurrera egitea eta kongresuan zaudenez baita ere galdetu behar dizugu Kataluniara begira jartzea eta orain hasi berri den elkarrizketa mahai horri dagokionean nola ikusten dituzu Generalitatearen eta Moncloaren arteko harremanak eta elkarrizketa mahai hori nola ikusten duzu, itxaropentzu zaude, ikusten dituzu fruituak aterako direla, la kontrara Nik uste du dela zerbait beharrezkoa eta ezinbestekoak. Kataluniaren, esan behar nuen auzia, ez, Kataluniaren naia eta katalondarren naia historikoki beti hor presente egon da eta inoiz ez zaio erantzun erreal bat eman, inoiz. Eta eman diotenean izan da errepresioa eta zentralizazioa. Orduan, bada garaia ezartzeko eta kontsentsu batzuetara ailegatzeko. Nola ikusten den egoera, ez da erreza, baina erreza izan ezarren, ahaleginak egin behar dira, elkarrizketaren bitartez akordio baterak ailegatu behar dira. Eta hori ere nik ikusten dut, nik behintzat pertsona batekin desadostasun handia daukadanean,
esaten badiot, bueno, hitz egingo dugu, baina marra bat jartzen dizut. Ez dugu hitz egingo honi buruz, eta justu da hori sortu duen arazoak. Pues, Estatu Espainolak hori egin du. Orduan, hori nik uste dut ezin dela horrela markatu. Hori ez da elkarrizketa, hori da antzerki egitea. Horregatik, espero dut baldintzatzeko puntu horiek desagertuko direla mailetatik eta benetako elkarrizketa sortuko dela. Hori da gure nahia, pazientzia handia izan beharko dugu edo dute denok, zen ikuste dut Katalunian lortuko dena Euskal Herriarekiko garrantzitsua izango da. Hori galdetuko nizun gerora, Euskal Herriera ekarrita zer zein hausnarketa, naziogintza bide horretan zer egin ze estrategia zein hausnarketa? Bai, erabakitzeko eskubidea erabakitzeko eskubidea eta demokrazia gauza berak dira. Demokrazia ari gara hitz egiten, eta erabakitzeko eskubideari buruz hitz egiten denean, ez da bakarrik esatean ni independentista naiz edo ez naiz. Erabakitzeko eskubidea da, erabakitzea zure errealitateari buruz, zure errealitatean, zure eremuetan gaitasuna edukitzea erabakitzeko zer nahi duzun, zu hobeto bizitzeko. Eta hori da injustu eskatzen duguna, eta hori da injustu mozten digutena. Horregatik da eztabaida sakon bat egin behar dela. Hemen Euskal Herrian eta Euskal Herri osoan egoera politiko-administratibo desberdinak ditugu. Egia da tempoak desberdinak direla eta hori errespetatu egin beharko dela. Baina da debate bat etortzen dela, Erkide Autonomoan estatutu berriarekin jadanik hasi dela. Eta, nik uste dut lehentasunen artean igo behar dela, ze badirudi batzuei interesatzen zaiela berriro gordetzea, egon behar dela lehentasunen artean, eta Nafarroan, datorren urtean amejonamenduaren legea egin zela badago beteko da urte hurrena, eta nik uste dut aitzaki ona izango dela horren inguruan hitz egiteko, ze amejoramenduaren legeak Nafarroako herriak ez zuen onartu. Ez genuen izan ez daukerarik horren inguruan eztabaidatzeko ez da erabakitzeko. Orduan, ordua daude lehen esan dutana tempo eta egoera desberdinak, baina gaia oso garrantzitsua da, gu hobeto bizitzeko. Babel Pozu eta Euskal Herria Bilduko diputatua kongresuan, eskerrik asko Ameka Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Zuei eskerrik asko ere. Eta jarraian itzuliko gara solasaldiari bide emateko gaurkoan Tania Arriaga eta Ramon Barelarekin orain arte. Zure mapa galaktikoan dena prestao agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira zaitut eta dena esana dago banoa lasai urrengo supernova baten partikulak izango gara Airak
izarrak ere. Airea ginen, area ere. Lortu da ikasturte bat gainditzea inongo eragozpen larririk gabe. Gaitza edo izurritearen edapena ekidin da eta mantendu da kontrolpean. Orduan, nik uste dut ikastetxeak izan direla izurrite hori edatzeko leku eredugarriak. Osea, ez edatzeko izan ere erakutsi da kutsatu gutxien egon dela. Eta uste dut hori lehentasunen zerrendan lehenengo mailean zebilen puntu bat zela, eta hori bermatu dute behintzat. Eskolatikan asetu genitu behar horiek, ez? Hasi ginen eskatzen, hezkuntzatik hornitu behar zuten, esaten zuten, baina luzatzen zen, orduan ikusten genuen familiek ezin egona, familiek nahi zituztela, gehien bat handien familiak, ez? Nahi zituztela lehen konexio hori, orduan azkenean eskolako baliabideak erabili eta eskolak berak baita ere konexioak eta telefonia konpainiekin harremanetan jarri, txartelak erosi eta konexioa baita ere eman genien, ze ikusten genuen bestela arazo zela. Eta bigarren batxilergo bat egitea, euskal jairik gabe, inauteririk gabe, afaririk gabe asteburutan, edo praktikamente afaririk gabe izan dela nahi, nik uste dut hori izan dela gian zailena ikasketen arloan. Eta egunero bezala, solasaldiari bide emango diogu, eta erratarako gaurko gonbidatuak dira Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta baita ere Ramon Barela, eguerdion. Astelenero bezala hementxe gaude, maiaren bueltan, zer moduz izan duzue asteburua, labiak hartutako neurri hori ez gozatu duzue? Bueno, nik gozatu bai, baina ez dakit, era ez jarraian, ze parrandan zuen bitartean, ni mundakan nengoen igande goizan, hasi que bai, aprobetxatu bai, baina beste gauzetarako. Ni lanean aritu naiz. Gradua mailerako lanak, mastera mailerako lanak, zera iraila gogorra izaten da unibertsitatean, eta jo eta fuego aritu naiz. Beraz parrandarik ez momentuz. Berez, orain gogoa bai, hori ez da inoizkentzen, nire kasuan. Bueno, badirudi behintzat egoerak hobera egiten ari duela, pixkanaka datuak hoberantza doazte, eta horren isla dira baita ere, asteburuan hartutako neurri horiek, ostalaritzaren edukieraen dagokionean, eta ordutegia ere malgutzearena, eta ikusi ditugu irudiak ez da, telebistan baino gehiagotan. Bai, ez da, nik uste dut oso pozgarria dela, gehien bat gaueko aisialdiari dagokionez. Iruditzen zait, gizarteak bere osotasunean arnasa hartuko duela, taberna eta toki hauek irekitzen dutenean. Ze bestela, ez dakit ongi ulertuko den esaten ari naizena, baina esan edo toki hauetan dantzatzen alduzu, ez dakit edaten alduzu, eta beti ere bada, ez da, nola daiteko kontrol soziala hor ere bai badago. Dituzu kamareroak, normalki mozkoruta ez daudenak, langileak dira, eta arazoren bat egon ezkero, deitzen aldiote poliziari, edo ambulantziari, edo danadalakoari, esan dut, bazaude toki kontrolatu batean, baina hau itxita egon den bitartean, eta ikusi da, eta hau da nire pixkan nire tesia, nolabait esatearren, gehien bat gazteek topatu behar dituzte, beste toki batzu, harremanak izateko, dantzatzeko, desfogatzeko pixkatxo bat, eta orduan joaten dira parkeetara, eta leku ilun, izkutu, gizartetik kanpora, ez da? Eta arazoren bat egon ezkero, inork ez du ambulantziarai deituko, edo udaltzaingoa ez da horti pasatzen, eta lako batean ikaragarrizko, nolabait esatearren, pifostioak gertatzen dira. Eta orduan ikuste dut oso pozgarria dela berriz ere irekitzea espazio hauek, zera gure adierazpen mota hori ere bai,
beste baldintza batzuekin adierazi ahal izateko. Bai. Bai, bueno, ez da kasualitatea, atzo izan zirela justo Euskal Autonomia Erkidegoan gutxienez, kasu gutxian antzeman direna, eguna, joan den urteko uztailetik, ez da? Osa, pandemia, barkatu konfinamenduaren amaieratik 29 kasu, gainera igandea izateko positibo bat osuntasuniko basuarekin, 1,4, eta jarraitzeko hori gaueko aizi horrekin, eta ematen ari diren litro edo botilloi kasu horiekin, egia da, zirkuitu itzi horietatik kanpo goazenean, ez da, diskoteketatik, tabernetatik eta abarretik kanpo egiten digunan horrelako parrandak, askotariko kalteak sortzen ditugula auzokoei, baita osasun arazoak eman daitezkelako gazteen artean anbulantzia hori deitzeko ezin daitekolako inor egon arduradun bezala, edo baita ere egon daitezken jipoekietan edo horrelakoetan. Orduan, nik uste momentuko, justo neurriak amaitu direlako puntu horretan gaudelako eta txertatuta gaudelako ja nire adinekoak, ematen ari dela onerako litroen edo botilloiaren gorakada hori, baina agian epe ertain edo luzera begiratuta nik uste horren beherakada izango dugula eta gaueko aizia horren irekiera osoarekin, dirudinez hemendik gutxera emango den irekiera horrekin, nik uste bizitzen ari garen egoera honi amaiera emango digula eta trantsizio horretan sartuko gana. Trantsizio honen, bizitza normalerakiko trantsizio honen etapa baten gaude eta beste batera joango garela esango nuke. Nik uste dut baietz. Esan nahi dut, iruditzen zait niri, ni pixkat hortik kanpo nago, adina dela eta ez dela, baina iruditzen zait baietz, esan nahi dut, egon zaitezke taberna batean, komunak dituen toki batean, musika, zuk maite duzun musika dagoen toki batean, lagunekin, ez da beste baldintza batzu dituzu, euriari badu hor barnean zaude, Euskal Herrian bizi hotza badago hor barnean zaude, eta jope, eta hori festarena, beste adierazpen gizakion, beste adierazpen bat da, beste askorekin batera, oso garrantzitsua gainera. Ze hortik bideratzen ditugu batzutan gure estresa eta frustrazioak edo poza, ez dakit, ez? Orduan, nik uste dut botelloiaren kontu hori horrek behera eginen duela naturalki, eta bai geldituko dira lehen zeudenak ere, bai. Baina gehienak tabernetara janen dira. Festaren eta parrandaren behar izan hori edo ukatu nahi gabe, nik uste baita ere, ikusita zinolako lotura daukan gaur egun alkohola den edanak eta aiziak, nik uste herrialde honek beharko lukeela analizi sakona egitea gure, alkoholaren jasanean, ez da? Ze askotan lotzen dugu, euskal idiosinkrazia da, taberna baten lotzea eta garragardo bat hartzea. Alar kulturala da edo agian daukagun arazo bat da. Arro egoteko zeo zer da edo egia esan agian gehiegi toleratzen dugun arazo bat da. Beste egun baterako ez da oso luzea da, baina nik uste agian hori beste lotzea alkohola eta aizia eta botilloiak eta aizia eta gazteen aizia bakarrik botilloia izatean nik uste kezkagarra izan datekela puntu batera arte. Beste arpeinetako bat ekonomikoa da, azken finean gauaren aizialdiaren inguruan dagoen sektore hori neurri horian zain egon da luzaroan, eta gainera hartutako neurriak ez dira izan sektore orokorrerako proposak, edo ez dakite agian duela gutxi gaur magazinean hitz egin dugu Bilboko kafe antzokiko arduradunetako batekin, eta esan digutenez oraindik ere itxita jarraitzen dutela, azken finean ordutegia luzatzeak ala beraiek duten edukierarekin nahiko mugatuta daudela oraindik ere, ez? Eta Bilbon adibidez erreferentziazko esparrua da, eta beraiek ere itxaroten daude neurri horien malgutzera. Nik lagunak ditut Badulakeko jabeak, hor San Franciscon dagoen kafe teatroa. Eta lagun hauek itxita dute Badulake martxotik. 7 langile dituzte. Langile horien egoera ere bai, nola da, ertea egon den bitartean, zeo zer kobratuko zuten, baina nik uste dut gutxi, ez da gizeatzen den egoera, baina, lanpostu asko badaudela horren menpe, edo. Eta bestalde, zera lagun hauek esaten zidaten, adibidez, Berlinen,
dakit hau inoiz komentatu nuen hemen, ala ez? Baina Berlinen hasiera batetik zaindu zutela gaueko aisialdia asko. Eta orduan, Berlingo tabernetako eta diskoteketako kanpoaldean, esan didatenaren arabera, nire naiz egon, baina antigenoen froga egiteko aukera zegoen. Eta hori eginda, segituan, tabernara sartzen ziren. Baina kontutan izan zuten hori zala pixkat baita ere, ez dakit, ongitasun maila desentea mantentzeko bide bat ere bai, edo behar bat zegoela ere bai. Tartean dirua, tartean langileak, tartean amaika kontu. Nik uste du zentzu hortan hemen pixkatxo bat alde batera utzi ditugula. Eta oso gutxi hitz egin da gaueko aisialdiaren industriari buruz. Eta baldintzetan ere bai ikusten zen zabaltzen zietela ordutegia taberna normalei, kontutan izan gabe gaueko ordu horietan normalki egiten duguna dela beste taberna horietara joatea. Baina horiek oraindik ere itxita zeuden, orduan horregon da ez dakit, eta hortaz nik posten naiz, lagunengatik ere bai, posten naiz, bai. Pandemiak utzi duen beste albokatetako bat osasungintzan izan du isla da, albiste kezkagarria irakurri genuen aurreko astean, Osakidetzak egindako kalkuluen arabera, 2000 tumore antzeman gabe gelditu direla, azken finean plantak gainezka baitzeuden COVID kasuekin, eta azken bigarren plano edo hirugarren plano batean gelditu direla, hainbat kontsulta, hainbat hori ez, baeketa, eta orain beste arazo bati aurre egitea dagokigu. Bai, bagenekien konfinamenduan sartu ginenean, konfinamenduaren helburua zela horrelakoak alden einean, ez dakit estutzea, ezta? Baina zen azkenean heldu ginenerako mundu guztian martxoaren erdian geundenean ja berandu egizan. Orduan, logikoa denez eta soritzarrez, hainbeste kasu nabaritu dira, 2008 o 2006 izan dira, ez dakit, baina gehiegi, bi izan da ere, gehiegi izango liratekez, eta soritzarrez pertsonaien tratamendua beranduago heldu da, ez dakit, kasu askotan beranduegi heldu den, baina bada olatzen kasua nun beranduegi heldu den ziurrenik. Orduan, penaz hartu behar ditugu horrelako kasuak, baina jakinda baita ere, soritzarez ezandako egoera struktural honi ez zegoela inor presa horre egiteko martxoan horrelakoak gertatuko balira edo argitaratuko balira iraian, ez dakitu bigarren olatu hortan edo azaroan zein otsaian gertatuko balira, nik uste analizi kritiko eta sakonagoa egin beharko genukela, baina bereziki jakinda, martxoan jakindela, analizi eta kritika bai, hurrengo baterako ondo aztertzeko zein den gure osasun sistema publikoaren ahulezi guztiak, eta horri aurre egiteko, baina momentuz hori kritikarako, eta ia berriro ez den gertatzen. Bai, ez da azkenean oso zifra dramatikoak dira. Zenbaki hauen atzean, uste dut zirela 1800 eta piko, naiz hori dituko zehatzmeaz. Baina, adibidez koloneko minbiziaren kasuan, proba egiteko deitu beharreko lagunen 29% baino ez zituzten deitu. Esan nahi dut, gehienak ez zituztela deitu, kopurua oso altua da. Eta atzerapen horren ondorioz kalkulatu dute, iaz mota horretako 1685 tumore atzeman gabe gelditu direla. Hori dramatikoa da, ze zifra bakoitzaren atzean persona bat dago. Eta hortaz, Ramonek esaten duena, bat nator zurekin erabat, lehenengo eta behin kritika, pixkat gure buruari begiratu, edo kasu honetan Osakidetzak bere buruari begiratu, eta esan nola zer egin dezakegu urrengo batean, ze urrengoak, esan nahi dut, hau oraindik ere ez dugu gainetik kendu, orain hemen oso ongi gaude, turismo gutxi dugu, mugimendu gutxi eta mantentzen gara ongi. Baina ziurrenik heldu den urtean, datorren urtean berriz ere, edo lehenago, torriko zaizkigu beste aldaera batzuk, beste hau erabat gainetik entzen ez dugun arte. Orduan, zer egin dezakegu onelakoak ez gertatzeko. Ni enaiz medikua, enaiz aditua gauza horietan, ez dut ideiarik ere ez, baina nik lehenengo eta behin sendagile gehiago kontratatuko nituzke, zalantzarik gabe. Lehenengo eta behin sendagile gehiago. Antza, ni oroitzen naiz ez hemen, Osakidetzan, osasun bidean, Nafarroan, egon nintzen amarekin
zera bihotzean zerbait egin behar ziotelakoz, eta ikustea besterik ez zegoen, zera kardiologoak nola zebiltzan alde batetik bestera korrikan. Korrika! Eta hori ez haiendako, ez profesionalendako, ez da guretzako ere, ez da? Hortaz, diru pixkatxoa sartu hor, kontratazioak, edo egin beharreko guzia egin dezatela. Nik uste hondik ez dagoela ezer zehatzik, baina oin dela 2 aste edo izan zen, ez dakite Euskadi Irratian edo Radio Euskadi hobeto zen da, gazteleraz, Sagarduik iragarri zuela ahalik eta lasterren 2021aren amaieran nik jaztu dut uste hain goiz izango dinik, baina 2022ko lehenengo erdialderako lan eskaintza publikoa aurkeztuko zela beriziki familiaren ardoan, medikuntza familiaren ardoan, lehen arretako zaintza horiek areagotu eta egia da, diru gehiago sartu beharko genuke osasun sistema publikoan, nahiz eta justo Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroa lehenengoak izan estatu mailan, baina gehiago ez da inoiz soberan. Imaginazazu, hemen horrela bagaude, bestetan. ez du jakin nahi ere nola egonen diren beste Murtzian. Bai. Adibidez. Bai, kasu honetan oso agerikoa da, ez? Aurretiazko diagnostiko bat izateak duen garrantziaz, azken finean minbiziak oso harin evoluzionatzen du, ez? Eta egun batetik bestera gauzak asko aldatu daitezke, eta Olatz Vazquezen kasua aipatu duzuzuk, argazkilari bat zen, bere prozesua horrela ezagutzera eman zuen, eta duela aste gutxi batzuk hil zen azkenean minbiziarekin, 27 urterekin, eta, bueno, esan duguna, ez da, azken finean 2000 pertsona daudela, eta minbizia gure gizartean ere, oso edatuta dagoen gaixotasun bat dela, ez dakit horren dimentsioaz konturatzen garen batzuetan. Bai, ez da gainera, ez da bakarrik gurean ematen den edapena, baizik eta gure munduaren, ez dakit, trantsizio industrialean eman den aldaketa hori, ez da, lehen beste gaixotasunak baginituen, gripea eta bar, eta handik ez dakit, ez naiz aditua gaian, baina bakarrik datuei erreparatuta, arrazoiak ez dakizkit, baina eman da aldaketa hori, ez da, zein nolako arazoak ditugun oin osasunari begira, minbizia da beti, eta baita gaixotasun neurodegeneratiboak eta bar dira gaixotasun berriak kakotxoen artean, baina gure gizartean edatuenak daudenak. Orduan horiek dira ez bakarrik arazoak osasun sisteman, baizik eta osasun sistemaren erronkak etorkizuna begira. Hori izango da nik uste gure bizitza epearen luzeera horretan gakoa izango diren, ez dakit politika, ez da, zenolako osakidetzak bideratzen dituen baik eta horrelakoak, ez da, adin batera alduta, ni gurasoek jaso zuten, kolonaren arira, minbiziaren azterketa hori egiteko, baik eta horiek ez dakit zabaltzea, teknika berriak ikertzea, eta horretarako dirua beharko da finantza publikoan. Ez soilik hori, orain gogora etorri zait baita ere, zera, nola da, Olatz Vazquezi gertatu zitzaiona, ez da? Emakume gaztea izanik, eta emakume ja beste adin bateko emakume hori ere bai gertatzen zaigu, halako gauzekin joaten garenean medikuaren gana, beti pentsatzen dute zerbait psikologikoa dela, edo psikiatrikoa dela. Ez da, ez mina dut hemen, ez nervioak izanen dira, edo antsietatea, edo paniko ez dakiz zer. Eta zentzu hortan dirua, eta hezkuntza ere bai, eta beste ikuspuntu, esan dut, nik uste dut zentzu horretan ez ziurrenik osasun gintzak aurrera eginen duela arlo askotan ikusi direlako, zalako batean ikusi ditugu aurrez aurre ikaragarrizko hutsuneak ditugula. Besteak beste, sar dezakezu dirua hortan, baina gero oso ikuspuntu matxista esate baterako, baldin baduzu diagnostikoa egiterakoan, behar da bada, ez duzu inoiz topatuko emakume horri gertatzen zaiona, ezta? Esaten dute matxista, izan daiteke baita ere, ez dakit, xenofoboa, edo izan daiteke klasista, zentzu batean, ez, izanen da, ez dakit, hau gertatu behar zaizulakoz. Eta, bueno, ea txar ontatik zer on ateratzen aldugun, eta identifikatu nun zer behar ditugun, eta horri aurre egin ikasiz.
Bai, salaketa hori ondo etorria izan ere gaztea izateagatik eta emakume izateagatik salatu zuen ez zitzaiola behar besteko arretarik ipini berak ezaten zuenari eta ez da izango kasu bakan bat soilik orokortua baita ere. Eta indarkeria matxista aipatu duzula, Europatik, Euroganberatik etorri den albiste bat komentatuko dugu, nahiko entzutetsua izan dena asteburuan, eta hori da indarkeria matxista Europa mailako krimen gisa izan da deia eskatu duela Euroganberak. Oraindik ere proposamena da, baina nahiko begionez ikusten ari da orokorrean zuzen bidean aditua bezala, zein da zure... Bueno, zuzen bidean aditu bezala esango nuke, betidanik berritzarrak emango dizkizuet, bide nahiko latza daukala, ondik aurrera. Bereziki Europar Batasunak daukan egitura sistemagatik, ezta? Ondino Europar Batasuneko kontseiluari egin behar dio aurre, bertan herrialde guztiek eman beharko diote oniritzia, hori ez da nik uste posible izango gutxienez nahiko genukeen forman zein edukietan, izan ere bertako herrialde askok, ez egitamen aipatutan baneuskan edo, bai Letonia, Lituania, Bulgariak, Hungriak, Eslovakiak eta Txekiar Republikak ez baitute sinatu Istanbuleko hitzarmen hori. Ondorioz, ez da egite zenolako bidea izango den. Behin hori onartuko balitz, berriro ere, guztien oneritzarekin, gero Europar Batzordeak direktiba bat jarri barko luke, direktiba hori leku aldatu barko litzateke estatu bakoitzeko zuzen bidera, estatu bakoitzak badauka hortan zer esaterik, orduan, bidelatza ondino aurretik. Ekimen ederra, nik uste Espainiar estatuan justo zigor penala Espainiar estatuko kompetentzia izanik, Espainiar estatuan ez lukeela eragin handirik izango, ikusita zenolako garapen eta azken Irene Monterok oin dela gutxi argitatu duen lege aurreproiektu, ez dut uste dekretua izan zenik ez, baina solo si lege hori kaleratu zuenean, azken aldaketa horiek sartu zituen, eta orduan ez zen aldaketa handirik izango gurean, Espainiar estatuan gutxienez, eta beste Europa mailan horrelako krimenak bateratuko lituzke, eta ez dakit. Gai oso komplexua da, esan bezala Europan badaude herrialde batzuek ere, oraindik ere ez dutela ez da onartzen indarkeria matxista existitzen denik ere, beraz hor ere bide luzea, baina gurean ere justiziaren aldetik bide luzea. Tania, aurrekoan ere berri bat izan genuen, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak sexu abusuen gaineko delitu bat ezarritako kondena baliogabetu duela biktimak ez zuelako ahozko auzizaioan deklaratu, ez? Eta honek berriro ere hausnartzera garamatza, ez? Zer nolako prozesuak egiten diren, zer nolako berbiktimizazioa dauden kondenatuta emakumeak orokorrean, eta prozesu horretan falta diren erraminta eta ez dakit ondo egitea, ez? Bai. Zan nahi dut, pentsatzen ari nintzen, zer esan horren aurrean. Ez dakit, pentsatzen dut alde batetik erabaki ideologikoak direla, bai Nafarroako epaile honek egin duena, hartu duena, eta baita PPk hartu duena abstenitzerakoan, zera Europan, eta esan behar nuen, gehitu behar nuen, duela baita ere 6 egun, gauza bere egin zuela homofobiaren kontrako proposamen batean, gainera, okerrezpa naiz, Europako talde konservadoreko askok aldeko botua eman zuten, eta PPk aldiz berriz ere kontrakoa edo abstentzioa, eta orduan pentsatzen zu, hau alde batetik da ideologikoa, baina bestetik, badu, ez dakit, arimarik gabeko... Empatia eza. Bai, empatia eza, erabateko empatia eza. Zeren eta, nola ez duzu onartuko emakumeen kontrako bortizkeria hor dagoela, eta horri aurre egin behar zaiola? Nola ez duzu hori onartuko? Edo nola demontrez baimentzen duzu txuekan ultrek edo naziek egitea, neonaziek egitea manifestazio bat oiukatuz fuera maricas de nuestros barrios. Eta baimendua dago manifestazio hori. Hori zer da? Batetik ideologia da, baina bestetik da erabateko erruki gabetasuna. Berdin zaie, zer gertatzen alzaion
auzo horretan bizi den bizilagunari. Eta gauza bera berdin zaie, zer gertatzen zaien, Hungrian bizi diren gehi eta lesbianei, transei, eta berdin zaie baita ere beste herrialde hauetan guztietan. Orduan, benetan, iruditzen zait oso bide bildurgarria hartzen ari direla, niretzat behintzat. Ja plan hontan jartzen bagara, onartzen ez badute bortizkeria hor dagoenik, eta gainera beste bortizkeriaren alde kasi praktikamente egiten badute, ez dakit nora iritsiko garen, ez dakit autodefensa feminista, buratzen zaidan gauza bakarra, autodefensa. Hemen utziko dugu gaurko sorazaldia, hausnarketa guzti horiekin, gai konplexuak, gaurkoak egia zen, baina mamia atera dizkigu. Eskerrik asko Tania Arriaga, eskerrik asko Ramon Varela, gurean izateagatik. Eta jarraian itzuliko gara, Carolina Suarez lankidaren eskutik eguneko albiste nagusiekin orain arte. Haupa, burutik taldea gara, Iruñerritik gatoz, eta, duela gutxi atera genuen single bat, bideoklipa barne, Damuak izenekoa, eta gaur hemen duzu Amaika Telebistan. Ena, gozatu! Mila pauso hemendik esira, eta jauzi batekin aski da. 11 ez egozteko errua isladari. Beraz atxitzekin bezala, enbor gaztenaren ezpala, usten lurko baitira, irakatzen arira, iraganeko torbera, borratzaren pixua. Denboraren jola sankerran, propio joan gintezke hiltzera, edo iparra galtzera, liparraren sortean, iraganeko